badakitzue Euskaraldixa dala eta nobedadiekin datorrela, ezta? Bai, hori entzun dut. Ze aldaketan da ba? Lehengo edizioen pertsonalki parte hartu gauen, hau da, bakoitzak erabakitzen gauen aho bizi edo belarri prest izan. Baina aurten, bigarren edizio honetan, elkartiei eta entidadiei be ingo jake proposamena Euskaraldixen parte hartzeko. Parte hartziak ez dago esan gura elkarte edo entidade batek dirua emun bidauenik, edo babesa emun bidauenik, edo eskatzen jakona da Euskaraldixen parte hartzia hizkuntza ohiturak aldatzeko ariketa eginez. Baina esaten duzunean elkarteak eta erakundeak zer esan nahi duzu? Elkarteak izeleke eroso motako elkarteak, bai kirol elkarteak, bai kultura elkarteak, be. Enpresak be parte hartu lekie, tamainua dala danakua be bai, enpresa hondixak, txikinak, erakundiak izango lirakez, udala edo osakidetza adibidez, eta gero denda komertzioak eta tabernagoe parte hartu alko laukie Euskaraldi hontan. Hori bai, beti bermatzen arigunea deitxuriko gune bat sortuko dabiela, nun euskeraz berba inal izango dan. Barkatu, ariguneak, baina hori zer da? Izenak berak ematen dau piztaion, arigunea euskeraz lasai aritzeko gunea da, eta horretarako beharrezkoa da taldeko kide guztiek euskera ulertzia. Adibidez, udaletxien talde moduen hartu geike zinegotzi taldea. Guztira 11 lagundie, guztiek ulertzen da euskera, eta, batzuk nahiz eta batzuk hitz eginez. Eurak preste ongo balie, arigune izan daitezke, eta era hortara, udalak parte hartuko lauke Euskaraldixen entidade moduan. Hortaz, elkarte edo entitate batek, hau da, kirol elkarteak, musika eskola, gazte taldiak, arigune bat bie dago izatie parte hartzeko aukeri izateko? Ez, parte hartzeko beharrezkoa da arigune bat egotia, baina posible da talde edo elkarte batean arigune bat baino gehiago egotia. Dana dala, alkatie gure izatea ez da nahikoa, Ez, alkateak nahi izatea ez da nahikoa. Elkarte edo entitateko arduradunak ikusten badu Euskaraldian parte hartu nahi duela eta arigune bat baduela, adibidez, zinegotzi talde bat. Eurekin hitz egin beharko du, Euskaraldia zer den azaldu eta proposatuko die parte hartzea. Arigunea osatzen duten kideek borondatez parte hartu beharko dute eta Euskaraldiak irauten duen bitartean arigune horretan normaltasunez euskaraz hitz egin ahalko da. Eta ariguneko norbaitek parte hartu gure espadau, ze pasetan da? Parte hartzia borondatezkoa da eta holako kasuak egongo die, nola espa. Kontua da, arigune bat sortzeko adostu egin behar dela lehenengo taldian, parte hartu nahi den edo ez. Eta adostasun horrek emango dio gero indarra ariketari. Horregatik, komeni da taldeko kideen eguneko gutxi gora bera, ados egotia eta ariketan parte hartzeko preste egotia. Eta parte hartu gure ez dauenak, berez, ez luke trabari jarri bieko, ze ariguneko kide guztiek ulertzen dabe euskara. Orduen aurten ni ezingo naz belarri presti zen. Bai, 2018an ingagoen moduan, aurten be, parte hartu gure duen danok, hau bizi edo belarri prest moduan izena emun biko. Arigune baten egon, edo ez. Aurtengo nobedadia da, pauso bat gehiago emun, eta elkarte eta entidadiek be izena emuteko aukeri aukiko dauriela. Baina arigunean barruan, hau bizi eta belarri prest rolak beteko diez. Bai, hori da, oin elkarteak, merkatariak, enpresak, horreik ari die izena emuten, baina gero norbanakoen izen ematea irailetik aurrera etorriko da. Gertauleike norbera arigune baten barruan egon eta gainera belarri prest moduan izena emun nahi izatia. Tranquila, gauko da hori be. Dana dala, zalantza gehiago baldin badaukutzue, idatzi gure emailera edo bialdu WhatsApp bat mobilera eta hortik erantzun gau, bale? Momentuz igual hemen iztia horrena, bale? Venga, jarraitzuko beste egun baten. Agur, venga bai. Bale ba, Agur. agur.